600 urte inguru kostaldean zen gertatu. Itxas gizon zahar batek behintzat hala zidan kontatu. Enbat itzela gaztelugatzen, untzi eder bat zuen hondatzen. Euskaldunontza barruan, altxor handiak eizekartzan. Igazudako goiz batez, eguzkiaren lehen printzez. Jo nuen itxas barrena, bihotza dardara eginez. Murgildu nintzen ur gardenetan, harakatu ongiare haitzetan. Han zegoen tinkaturik, goroldioak estalirik.